Bateragune auziko epaia bitxetan esan da, bidegabea eta zentzugabea da. Begi bistakoa dena ukatu egiten du. Logikaren kontra eta jardunbide juridikoaren kontra. Izan ere, ezker abertzalearen baitan, estrategian aldaketa sakona bultzatu dutenak zigortu ditu. Estrategia politiko-militara alde batera utzi eta bide politiko hutsetan oinarritutako estrategia bultzatu dutenak zigortu ditu, hain zuzen ere. Gainera, egin dutenaren kontrakoa egitea egotzita. Epaia irakurrita, nabarmena da zigortzeko borondatea, nabarmenak dira tribunalaren aurreritziak, nabarmena da azken finean ezin ikusia buruzagi politiko batzuen inguruan. Nabarmena da auzipetutako batzuek ustez errudunak direla tribunalarentzat. Sistema judizialaren oinarria hankaz gora jarri du tribunalak azkenean. Hau da, auzipetuei eskatu diete demostratzea ez direla errudunak. Eta gainera, hori egiteko, demostratzeko ez direla errudunak, legeak eskatzen ez dituen baldintzak exigitu diete. Epaian, nabarmena den zigortzeko nahi honek, agerian utzi du, funtsean, Espainiako estatuan badaudela sektore batzuk, egoera berriari traba jarri nahi dizkiotenak, aldaketak eragozteko edo atzeratzeko zigor politika erabiltzen dute. Hain zuzen ere, egoera berri honetan galtzaile sentitzen direlako. Ikusten ari dira, ezker abertzalearen estrategia aldaketa emaitza onak ekartzen ari dela. Eta etorkizun oparoa duela, eta ezin dute jasan. Hala ere, zigor honek ez du balio izango ezker abertzalea eta beste eragile batzuekin batera gauzatzen ari den ibilbidea desbideratzeko edo oztopatzeko. Dagoeneko, nire ustez, bidegabekeriak mina eman arren, nahiko sendotuta dago ibilbide hau, eta bere emankortasuna ez du inork zalantzan jartzen.